Bueno, arratsaldeon. Hasiera emango diogu osoko bilkurari bai. Lehenengo puntua, daukagu 2026ko martxoaren 24an egindako bilkurari dagokion aktaren onarpena. Ez badago ezer, proposamenen aldeko botoak, hau batez. Bigarren puntua daukagu ia 3 azoka azpieremuaren xehetasun azterketa behin betiko onartzea. Xehetasun azterketa hau urtarrilaren 26ko tokiko gobernu batzarrean onartu zen lehendabizikoz. Abian jarri da jende aurreko ikustaldian ez da inolako idatzirik aurkeztu alegazioak egiteko. Eta xehetasun azterketaren xedea da Elgoibarko APOk ezarritako antolamendua egokitzea osasun zentro berria eraiki ahal izateko gaur egun Azoka plaza dagoen lekuan. Hori ikusita lurralde batzordeak osoko bilkurari proposatzen dio ondoko akordiak harritzara. Lehenengoa, ia 3 azoka azpieremuaren xehetasun azterketa behin betiko onartzea, eta bigarrena, behin betiko onarpenari buruzko akordioa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Eta interesdunei jakinaraztea legez ezarrita dagoen eran. Zerbait komentatu nahi duzue? Bozkatuko dugu. Proposamenaren aldeko botoak, batez, 3. eskariak eta galderak. Zerbait akaso komentatzeko eskari galdeetan? Bukatzen da osoko bilkura.